Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur konenborrak ikasiko ditugu. Azteko konenbor bat zer den ikasiko dugu. Konenbor bat, irudi honetan agertzen den egitura da. Konenborra da, kono bat izan beharrean, hemen moztuta dago eta beraz, goiko aldean punta izan beharrean, badauka, erditik moztuta eta beraz badauka beste oinarri txiki bat. Beraz badaukagu beko oinarri handia, eta gero elkartzen da, eta goian oinarri beste txikiago bat daukagu. Osa, zenbat eta gorago orduan eta estuago izango da konoa. Konenborra kasu honetan. Beraz, badaukagu enborra eta oinarri txiki bat eta oinarri handi bat. Beraz, hau zabaltzen badugu, horrelako egitura bat izango da. Hau, enborra, horrela, eta goiko oinarri txikia eta beko oinarri handia. Beraz, kasu honetan, azalerak kalkulatzeko guk eduki behar ditugu kontuan 3 datu. Oinarri baten erradioa, R deituko duguna, beste oinarriaren erradioa, R' deituko duguna, R' da oinarri desberdina, bere tamaina desberdina izango delako. Beraz, adibidez, R hau 5 bada, R' izango da 2, horregatik da R'. Beste balio desberdin bat duelako. Eta ere eduki behar dugu kontuan G enborraren luzera izango da, beraz. Goiko hemendik, honako marra, hau izango da G, luzera, enborraren luzera izango da. Beraz, hemen irudi honetan ere ikusi dezakegu kasu bakoitzean R, hau da oinarri handiaren erradioa, R', oinarri txikiaren erradioa, eta hemen ikusi dezakegu G, enborraren luzera, beraz. Azkenean, azalera totala kalkulatzeko, eduki behar ditugu kontuan, 2 formula. Oinarriaren azalera eta aldearen azalera. Beraz, oinarriaren azalera, kasu honetan, 2 azalera kalkulatzeko, oinarri txikia eta oinarri handia, daukagunez, 2 zirkunferentziaren formula pi r karratu da. Baina, kasu honetan, 2 ditugunez, 2 oinarri desberdin, 2 oinarrien formula izango da pi r karratu, gehi pi r' karratu, beraz. Hau izango da, lehenengo oinarriaren azalera, eta hau izango da, bigarren oinarriaren azalera. Beraz, guk hemen badauzkagu 2 oinarriak elkartuta, bien azalera kalkulatu dezakegu. Eta gero, aldearen azalera, enborraren azalera, izango da pi bider erradio bat, gehi beste erradioa, bider G. Beraz, azalera totala kalkulatzeko, egin behar dugu pi bider R bider gehi R bider G, hau izango da aldea. Oraino. Eta gehi oinarri baten azalera, gehi beste oinarriaren azalera. Beraz, azalera totala kalkulatzeko da aldearen azalera, gehi oinarri baten azalera, gehi bigarren oinarriaren azalera. Beraz, formula hau aplikatuz, eukiko dugu azalera totala. Beraz, euki behar ditugun 3 datuak izango dira. R', oinarri baten erradioa, beste oinarriaren erradioa, eta G-ren balioa. Beraz, hau hobetu ulertzeko, ariketa bat egingo dugu. Beraz, lehenengo ariketa honetan ematen digute konenborra, eta ematen digute 3 datu, ematen digute R', oinarri txikiaren erradioa dela 10 zentimetro, ematen digute oinarriaren handiaren erradioa R, hau da 15 zentimetro, eta ematen digute enborraren luzera dela G da 13 zentimetro. Beraz, datuak idatziko ditugu hemen, hobetik guzteko dena, eta gero R da 15 eta R' da 10. Beraz, 3 datuak ja izan da, egin dezakegu formula hauek. Hasiko gara, aldearen azalera kalkulatzen. Hau da, pi bider R da oinarri handiaren erradioa dela 15, gehi R' dela oinarri txikiaren erradioa 10 zentimetro, beraz 10, eta hau bider G, eta G izan dugu dela 13. Beraz, egiten badugu kalkulagailuarekin biderketa hau, emango digu 1021 zentimetro karratu. Hau aldearen azalera. Beraz, orain, azalera totala egin dezakegu. Izango ditzateke aldearen azalera, beraz, guk orain kalkulatu duguna, dela 1021, gehi
oinarri baten azalera, gehi beste egin dezakegu, beraz, hasiko gara, lehenengo oinarriaren azalera kalkulatzen. Hau da, pi r karratu, beraz. Kasuetan, zengo da, pi, bider r, kasuetan r da, oinarri handiaren erradioa da 15, berbi, eta orain beste oinarria. Beste oinarria da ere pi, bider r' da oinarri txikiaren erradioa, beraz, 10, eta hau, karratura. Beraz, hau da, aldearen azalera, hau, oinarri bat, beste oinarria, eta hauen gehiketa izango da azalera totala. Beraz, hau egiten badugu kalkulagailuan, emango digu 2052 zentimetro karratu. Beraz, konoenbor horren azalera totala izango ditzateke 2052 zentimetro karratu. Eta, hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.